Kaixo ukelele zale maitiok, kentzazpiren ilargia ukelelez jotzen ikasi nahi? Guazen ba! Beno ba, hartu ukelelea? Ondo afinatuta dagoen ikusi? Ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta guazen erritmoa eta akordeak ikustera. Esaiozu euriari, berriz ez jausteko. Berez, abestia jotzeko modurik errezenatirekoa hori da kalipso erritmoa abesti osoan zehar erabiliz. Baina, nek badakit ukelele zale maitiok zuek zeo zertxo gehiago nahi duzuela, ez da? Abesti honetan, bi gauza erabiliko ditugu. Alde batetik arpegio txiki bat, eta beste alde batetik ohiko zarrasta edo rasgeoa. Arpegioa jotzeko horrela egingo dugu. Oso erreza da, atzamar bakarra erabiliko dugu, atzamar lodia. Eta goitik hasita, ari guztiak behin joko ditugu, bekoa izan ezik, birritan joko duguna. Akordeak hartuta. Horrela. Ikusten duzuen moduan, bekoaria birritan jostean, pausa txiki bat egiten dugu. Eta naiz eta akordeak aldatu, arpegioa ez da bat ere aldatzen. Zarrasta edo rasgea egiteko orduan, arpegioan egingo dugun moduan, 5 kolpe emango ditugu. Horrela egingo dugu. Kolpe bat bera, kolpe bat gora, kolpe bat bera, kolpe bat gora, eta azkenengoa berriz ere bera. Eta horren ostean, pausa txiki bat. Horrela. Arpegiotik zarrasta edo rasgeora pasatzeko horrela egingo dugu. Ari guztiak behin joko ditugu eta azkenengoa birritan jo beharrean kolpe osoa emango dugu. Horrela. Apurtxo bat praktikatu eta presa denean ona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan 5 akorde erabiliko ditugu. Do mayor, do minor, re mayor, mi minor eta sol mayor. Do mayor egiteko, 3. atzamarra 3. trastean jarri bekoarean. Horrela. Do minor egiteko, 2. atzamarra 3. trastean jarri. Lehendabiziko 2. eta 3. areak zapalduz. Horrela. Re mayor egiteko, 2. trasteko, 2., 3. eta 4. areak zapaldu behar ditugu guztiak batera. Adibidez, horrela. Mi minor egiteko lehendabiziko atzamarra 2. trastean jarri bekoarean, 2. atzamarra 3. trastean 2. arean, eta 3. atzamarra 4. trastean 3. arean. Horrela. Eta bukatzeko, sol mayor egiteko lehendabiziko atzamarra 2. trastean jarri bekoarean, 2. atzamarra 2. trastean 3. arean, eta 3. atzamarra 3. trastean 2. arean. Horrela. Beno ba, erritmoa ezagutzen dugu, akordeak ere badakizkigu, eta orain abestiarekin hasteko ordua aldu zaigu ez da, hartu ukelelea. Horrela egingo dugu, abestia berez, 2 zatitan dago banatuta akordei dagokienez. Alde batetik badauzkagu introa, estrofa nagusia, eta na zatia, eta beste alde batetik laloa daukagu. Estrofa nagusiarekin hasiko gara, lehendabizi arpegioa egingo dugu, eta gero na zatira pasatzean, orduan bai zarrasta edo rasgeoa egingo dugu. Lehen azaldu dugun pasaje hori erabiliz. Akorde hauek erabiliko ditugu. Mi minor, do mayor, sol mayor eta re mayor. Berriz ere mi minorrera pasatzeko. Esaiozu euriari, berriz ez jausteko. Esan bakardadeari, gaur ez etortzeko. Leloan ere, zarrasta edo rasgeoara ebiliko dugu. Horrela egingo dugu. Lehendabiziko esaldian, mi minor, re mayor, do mayor eta sol mayor erabiliko ditugu. Horrela. Zuretzat ilargia, lapurtuko nuke gauero. 2. esaldian, mi minor, re mayor eta do minor birriten erabiliko ditugu. Horrela. Eta zu
itxu zaude bere argia ikusteko. Hirugarren esaldian, mi minor, re maior, do maior eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Laugarren esaldian, mi minor, re maior, do minor birritan eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Eta azkenengo esaldian, re maior erabiliko dugu, berriz ere arpegiora pasatzeko na-na-na zati hori egiteko. Ez zara na-na-na. Beno ukelele zale maitiok, hori da dena. Tutoriala gustatu zaizuela espero dut. Ala bada, mesedez, sakatu datzegit botoia eta partekatu lagunekin. Zeo zer esan nahi badidazuet, lasai idatzi iruzkinetan. Ongi izan, eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!